Gaur abiatu da Altsasuko auziko epaiketa. 8 gazte daude auzipetuta eta fiskalak 54 urteko espetxe zigorra eskatzen die 6-ri, 62 urtekoa beste bati eta 12 urtekoa beste bati. Epaiketak 2 aste irautea aurreikusten da. Milaka lagunen elkartasuna jaso zuten Altsasuko gazteek Iruñan. Antolatzaileek jakitera eman zutenez, 50.000 lagunek hartu zuten parte. Alderdi politikoak ere Altsasuko gazteen aldeko manifestazioan izan ziren. Nafarroako gobernuak 2137 lanpostuko ezohiko lan eskaintza publikoa berretsi die sindikatuei. Mobilizazio berriak iragarri dituzte pentsio duinak eta burujabetasuna aldarrikatzeko. Osasunak atzera pausua eman du playoffei begira Kordobaren aurka berdinduta. Apirilaren 23-tik 26-ra Bilbao Mendi Film Festivaleko pelikula honenak proiektatuko dituzte Iruñeko Golen Baionan. Altsasuko auziko albisteekin hasiko dugu gaurko albistegia. Gaur abiatu da Altsasuko auziko epaiketa. 8 gazte daude auzipetuta eta fiskalak 54 urteko espetxe zigorra eskatzen die 6-ri, 12 urtekoa beste bati eta 62 urtekoa beste bati. Epaiketak 2 aste irautea aurreikusten da. 2016ko urrian herrian jaiak ospatzen ari zirela zenbait gaztek liskarra izan zuten 2 guardia zibilekin eta haien bikotekidekin Altsasuko Koxka tabernan. Guardiek zauri arinak izan zituzten, horren ondorioz terrorismo delituak egozten dizkiete 8 gazteri, Jokin Unamuno, Oian Arnantz, Adur Ramirez de Alda, Iñaki Abad, Julen Goikoetxea, Jonan Derkop, Aratz Urrizola eta Ainara Urkijo epaituko dituzte gaur 10-etatik aurrera. Orotara 375 espetxe urte eskatzen dituzte 8 akusatuentzat. Aurretiazko gairik baldin badago haiei buruzko erabakiak hartu beharko ditu epaimahaiak gaurko saioan, beste zer baino lehen, behin horiek eginda auzipetuen deklarazioekin hasiko da epaiketa. Haiek aukera izango dute beren abokatuei bakarrik erantzuteko edo abokatuei ez ezik fiskalaren eta kobite akusazio partikularren galderen erantzuteko. Concepción Espejel epaile izango da epaimaiburu, Espejel guardia zibil batekin dago ezkonduta eta horrek inpartzialtasunak kentzen diola argudiatuta defentsak hura auzitik baztertzea eskatu zuen arren ez zioten onartu. Larunbatean manifestazioa handia egin zen Iruñan auzia salatu. Goizaldean taberna batean gertatutako liskarra ezin daitekela terrorismoa izan salatu zuten gizarteko eta politikako hainbat eragilek eta norbanakakok. Auzia ikertu eta epaitu behar dela aldarrikatu zuten, baina dagokion kategoria eman eta epaiketa Nafarroan egin behar dela eskatzen zuten. Halaxe zioten Guardia Zibilak eta Espainiako poliziak auziarekin lotuta egindako aurreneko txostenek ere. Kobite biktimen elkarteak jarritako salaketa baten ondorioz baina auzia Espainiako auzitegi nazionaleko Carmen Lamela epaianen eskuetara iritsi zen eta terrorismo bihurtu. Epaiketak 2 aste irautea aurreikusten da. Milaka lagunen elkartasuna jaso zuten Altsasuko gazteek Iruñean. Antolatzaileek jakitera eman zutenez 50.000 lagunek hartu zuten parte mobilizazioan. Manipulazioek, bertsio ofizialek eta akusazio neurrigabek eragindako zarata mediatikoaren gainetik ere, ozen aditu zen larunbatean Altsasuko auziko gazteen aldeko aldarria. Altsasukoak aske oihukatu zuten milaka eta milaka lagunek Iruñan azken hamarkadetan egin den manifestaziorik jendetsuenean. Antolatzaileen arabera 50.000 pertsona inguru izan ziren larunbatean Golen zinema aretoen aurreko plazatik Gazteluko plazarainoko ibilbide luzea egin zutenak. Manifestazioaren aztekaldeko pertsonak mugitzen hasi zirenerako, Baiona etorbidea, Armadaren etorbidea, Olibeto kondearen kalea eta Merindade plaza osorik hartzen zituen jende uholdeak eta pankarta Carlos Hirugarrenaren etorbidean zen bukaerara iristear.
Aurretik ezarritako ibilbidean ezin kabitu ibili ziren asko eta inguruko karrikak eta saihesbideak ere jendez gainezka zeuden. Ekitaldia hasi zenean Baiona etorbidearen bukaeran ziren azken manifestariak. Gazteluko plazako holtzan Altsasukoak aske plataformako ordezkariek hartu zuten hitza lehenik eta behin. Bertaratutakoei eskerrak eman eta adur, Jokin eta Oian, 517 egun preso daramatzaten 3 gaztei, 500 kilometroko besarkada bana igorri ostean, Altsasuko auziaren inguruan zabaldu diren gezurrak eta manipulazioak salatu zituzten plataformako kideek. Gurasoak ere hunkituta azaldu ziren azken hilabeteetan jasotako babes eta maitasun keinuengatik. Alderdi politikoak eta sindikatuak ere mobilizazioan parte hartu zuten. Nafarroako gobernuko, parlamentuko eta Iruñeko naiz Altsasuko udaletako ordezkari instituzionalak baita geroa bai EH Bildu aldugu eta ezkerrako parlamentariak ere larunbateko manifestazioarekin bat egin zuten. Nafarroako ordezkari politiko eta sindikal ugari Altsasuko kasuaren proportzionaltasun falta salatu zuten. Maria Solana hezkuntza kontseilariak Nafarroako gobernuaren izenean Altsasuko gazteei elkartasuna adierazteko manifestazioan parte hartu zuen. Gobernu kontseilua eta gero adizera eman genuen bezala, orduko horretan gobernuak, Nafarroako gobernuak erabaki zuen etorri nahi zuela, hemen egon behar zuela gaurko manifestazio honetan eta zergatik orduko horretan aipatu genuen bezala eta gaur ere bai alaze adierazi nahi dugu, hemen egon nahi dugu izan ere uste baitugu ezinbestekoa dela kunplitzea justiziak berak dioena eta justiziak dio badela printzipio bat, proportzionaltasun printzipioa gure aburuz betetzen ari ez dena. Esan genuen printzipio horrek talka egiten duela presio preventiboarekin eta 500 egun baino gehiago presioan espetxean diren gazteak bertan jarraitzen dutenak, hori ikusita zail samarra egiten dela ulertzea egoera. Esan izan dugu ere bai, importantea dela, hemengo Nafarroako auzitegi gorenak esan zuen bezala, auzi hau Nafarroan epaitzea, ez da guk esaten dugunik, hemengo auzitegiak ere holaxe adierazi zuen, bide horretatik uste genuen joan behar izan zela kasua eta ez da bertara hurbildu, baizik eta hemendik aldendu. Horregatik eta hori bermatze aldera eta hori aldarrikatze aldera, etorri nahi izan dugun manifestazio untara, non aldarrikatuko den justizia besteak beste eta Nafarroako gobernuak bat egiten du leloarekin. Ela sindikatuko idazkari nagusi den Adolfo Txiki Muñozek ere Altsasuko gazteak eta euren familiak babestu ditu. Azpimarratu du ez dagoela eskubiderik. Elkartasuna adierazteko bai atxilatuei, bai senidei eta bai bere lagunei ere. Eskatzen dugu ozen justizia eta askatasuna. Ez dago eskubiderik. Hemen agertzen dana da estatua oso bortitza, gupidagabea, eta ezin dona onartu Altsasuko mutilekin egiten dutena. Galdera bat egingo genuke, elatikan, eta da, terrorismoa izaten bada, Altsasun gertatun zena, hemen gaudenok zer gara, edo hemen gaudenok zer egiten ari gara. Terrorismoren apologia ez dago eskubiderik. Askatasuna eta justizia berehala. Eta Altsasuko auziari dagozkion albisteak alde batera utziko ditugu momentuz, eta aurrera jarraituko dugu bertzea albisteekin. Nafarroako gobernuak 2027 lanpostutako ezohiko lan eskaintza publikoa berretsi die sindikatuei. Nafarroako gobernuak aldi baterako enplegua egonkortzeko bere ezohiko lan eskaintza publikoa berretsi die sindikatu ordezkariei. Lan eskaintza publikoak foru administrazioko 2027 lanposturako deialdia aurreikusten du. Halaxe jakinarazi dute Lehendakaritzako, Funtzio Publikoko, Barneko eta Justiziako kontseilari Maria Jose Beamontek eta Hezkuntzako kontseilari Maria Solanak. Proposamena hau pasaden martxoaren 13an aurkeztu zitzaien sindikatuei.
Proposamen horiek aztertu ondoren Foru Gobernuak berretsi egin du bere proposamena. Kontseilariek azpimarratu dute aintzat hartu direla sindikatuek sarbide sistemari dagokionez egin dituzten eskariak. Sarbide sistema honelakoa izango da, lehiaketa oposizioa osasunan eta hezkuntzan eta oposizioa nukleo administrazioan. Sindikatu negoziazioa itxi ondoren datozen egunetan langileen foru dekretuak eta lan eskaintza publiko onesten duen beste foru dekretu bat onetsiko dira. Horren ondoren dagozkion oposizioen deialdia egin ahal izango da. Eskaintza publikoak 2137 lanpostu ditu, horietatik 1141 irakaslei dagozkie, 625 osasun langilei barrenean, 621 osasun bidean eta 14 Nafarroako osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuan. Eta azken 371 nukleo administrazioari. Mobilizazio berriak iragarri dituzte pentsio duinak eta burujabetasuna aldarrikatzeko. Kalera ateratzeko deia egin dute sasoian eta pentsionistak martxan elkarteek. Kalera pentsio duinen alde, Espainiako gobernuak 0,08% igoeraren kontra azaldu dira eta kontsumo prezio indizearen arabera eguneratuko diren pentsioak nahi dituzte sistema propio eta publiko baten bitartez kudeatuak. Pentsioak duina izateko 1.080 eurokoa izan behar dutela azpimarratu dute. Apirilaren 22an izanen da manifestazioa, Iruñeko udaletxeko plazatik abiatuta eguerdiko 12etan. Oro har, pentsiodunen egoera prekarioa den arren, emakumeen egoera ere are gogorragoa dela gogorarazi dute. Izan ere, askok ez dute kotizatu erruz lan egin badute ere. Eta beste askok beti soldata txikiagoak izan dituzten ez gero, gizonek baino pentsio txikiagoak dauzkate. Jendarte osoari luzatu diote mobilizazioarekin bat egiteko gonbita, langilei, gaztei, zarrei eta bar, pentsioen auzia, denen auzia baita. Eta futbolean dugu albiste orain, Osasunak atzera pauso eman du playoffei begira, Kordobaren aurka berdinduta. Osasunak bana berdindu du Kordobaren aurka Sadarren 2. mailako 35. jardunaldiko partidan eta talde gorritxoak atzera pausoa eman du igoera playoffetan sartzeko lehian. Partida trabatuta hasi zen falta askorekin eta ritmo motelarekin. Jovanovic Kordobarentzat eta Meridak Osasunarentzat erremateak kanpora bota zituzten lehen minutuetan eta 17. minutuan talde bisitariak kutxe eta batekoa sartu zuen Galanen bitartez. Sergi Guardiolak pasea eman zion eta Galanek ondo amaitu zuen jokaldia. Gola hartu ostean Osasuna izan zen nagusi eta talde gorritxoak abagunak sortu zituen. Xisko gola sartzeko aukera bikaina izan zuen 27. minutuan, baina gora bidali zuen errematea eta 44. minutuan David Rodríguezek jaurtik eta kanpora joan zen oso gutxigatik. Kordoba gola sartu zuen lehen zatian izan zuen aukera urrietako batean eta atsedenaldira iritsi aurreko jokaldian Jovanovicek errematea atepetik atera zuen Osasunako defentsak. Bigarren zatia barekatua hasi zen eta abagune gutxirekin. Hala ere, 57. minutuan Osasunak neurketa berdindu zuen. Osasuna Kordoba baino hobeto jokatzen ibili zen eta 76. minutuan izan zuen bigarren gola sartzeko aukera, baina Fran Merida ez zen gutxigatik errematera iritsi Kike Barjaren erdiraketa on baten ostean. Kordobak ez zuen ia abaguneri sortu bigarren zatian, baina 86. minutuan Sergio Herrera atezainak talde andaluziarraren gola eragotzi zuen. Azken minutuetan estrategi jokaldien bidez saiatu zen Osasunak garaipena lortzen, baina Kordobak ondo defendatu zituen gorritxoen erasoak eta neurketa berdinduta amaitu zen. Eta astelehen honetako albisteekin bukatzeko apirilaren 23-tik 26-ra Bilbao Mendi Film Festivaleko pelikula onenak proiektatuko dituzte Iruñeko Golen Baionan. Apirilaren 23-tik 26-ra Bilbao Mendi Film Festivaleko pelikula onenak proiektatuko dituzte Iruñeko Golen Baionan. Mendi Film Festival eta Golemek mendia, abentura eta natura gaien inguruko zinemagintzarik onena eta gaur-gaurkoen aurkeztuko dute Iruñan menditurraren bidez, hilaren 23-tik 26-ra. Golen Baiona zinemetan egingo da menditurra
eta eguneko 2 saio errepikatuko dira. Iaz 1000 ikusletik gora bildu ziren Golen Baionako lehen menditur eskaintzan eta hark auspotuta urtengoa ere indarrean dator. 10 pelikula eskainiko dira 4 egunetan banatuta. Tartean da Dirtbag, The Legend of Fred Becky Bilbao Mendi Film Festivaleko 10. edizioko sari nagusia jaso zuen lana, baita Mountain ere, mendi zinemagintzaren historiako ekoizpenik handienetako bat, Bilbon epaimaiaren aipamen berezia jaso zuena, eta haiekin batera Bilbon saria jasotako beste 4 lan ere. The Last Honey Hunter, The Frozen Road, Mama eta Safety Thirst. Goazen orain eguraldiaren pronostikoa zein den ikustera. Goizean goiz giroa goibela eta euritsua izango da, goizaren bukaeran atertu egingo du. Arratsalde gau partean lainoak eta ostarteak, amaieran ostarteak nagusi, ipar-ekialdeko haizea nagusi, temperatura minimoetan aldaketarik ez, maximoak nahiko jaitsiko dira. Asteartean giro eguzkitsua espero dugu eta temperatura igo eta atsegina izango da. Egunaren hasieran hego haizea ibiliko da eta hori nahikoa izango da termometroek gora egiteko. Maximoak 22 eta 23 gradu inguruan ibiliko dira, zenbait tokitan altuagoak ziurrenik. Eguzkia beraz jaun eta jabe, zeruan tarteka goi laino batzuk agertu arren. Apirilak 16 gaur astelena, goazen egunak utzezkegun albisten errepasoa egitera titularrekin. Gaur abiatu da Altsasuko auziko epaiketa, 8 gazte daude auzipetuta eta fiskalak 54 urteko espetxe zigorra eskatzen die 6-ri, 62 urtekoa beste bati eta 12 urtekoa beste bati. Epaiketak 2 aste iraute aurre ikusten da. Milaka lagunen elkartasuna jaso zuten Altsasuko gazteek Iruñan, antolatzaileek jakitera eman zutenez, 50.000 lagunek hartu zuten parte. Alderdi politikoak ere Altsasuko gazteen aldeko manifestazioan izan ziren. Nafarroako gobernuak 2157 lanpostuko ezoiko lan eskaintza publikoa berretsi die sindikatuei. Mobilizazio berriak iragarri dituzte pentsio duinak eta burujabetasuna aldarrikatzeko. Osasunak atzera pauso eman du playoffei begira Kordobaren aurka berdinduta. Apirilaren 23-tik 26-ra Bilbao Mendi Film Festivaleko pelikula honenak proiektatuko dituzte Iruñeko Golen Baionan. Eta hausia izan da dena gaur, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta zer Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.